Kaixo, Amaia naiz, LH-ko petea eta bisexuala naiz. Mikel Uriguena naiz, bigarren hezkuntzako irakaslea, Estilaseko liberatua eta gehia. Ni Marta Luzan Serrano naiz, boiera naiz eta EHUko irakaslea EFA batean aritzen naiz antropologia eta filosofian. Kaixo, Ana Perez naiz, maistra jubilatua. Ni Andoni naiz, LH-ko irakaslea eta sexu disidentea naiz. Kaixo, Almiku Ibarri naiz, Arantza Bera eskolako gorputz hezkuntzako andereñoa eta boiera, lesbiana edo tortillera naiz. Aizea naiz, LH-ko irakaslea, emakume feminista, ama eta neo-boiera. Ni Juri Rueda Estevez naiz, EHUko medikuntza eta erizaintza fakultatean irakaslea naiz eta marikoia naiz. Iker naiz, aurrezkuntzako irakaslea eta boiera naiz. Kaixo, ni Edurne naiz, lehen hezkuntzako irakaslea nabil eta bisexuala naiz. Kepa naiz, frantseseko irakaslea Donostiako Usandizala Peña Florida ikastetxean eta marikoia naiz. Kaixo, ni Txiki naiz, LH-ko petea naiz eta zorionez boiera naiz. Kaixo, ni Maider naiz, Haurreskolak Partoloko hezitzaile eta boiera naiz. Kaixo, Raul naiz, bigarren hezkuntzako irakaslea eta aspaldi erabaki nuen heteroa arauari insumizioa. Maider naiz, Hirubideko frantseseko irakaslea eta boiera naiz. Kaixo, Jesus naiz, aurreskoletako langilea eta marika naiz. Kaixo, ni Ainara naiz, LH-ko tutorea eta zorionez armairutik kanpo dagoen lesbiana arroa naiz. Eta baita ere, ustezko haur trans baten ama. Ikasleak identifikatuta sentitu daitezen eta behar izanez gero norbaitengana jotzeko aukera izan izaten. Armairutik ateratzea garrantzitsua da hezkuntza komunitatea osatzen dugun LGTBI kide guztion arteko sareak osatu eta sendotzeko. Uste dut garrantzitsua dela, ikasleen aurrean ere boiera naizela adieraztea, bai erabiltze ditudan materialekin eta esate ditudan gauzekin eta nire bizitzari buruz hitz egiten dudanean bestela jende guztiak, irakasle guztiak hetero moduan irakurtze ditulako eta uste dut garrantzitsua dela ere guk adieraztea bestelako irakasleak ere bagaudela, ez? Eta uste dut jendearentzat lagungarria dela edo bentsat batzuk hori izan didate. Pentsamendu heteronormatibotik ateratzeko beste aldetik ere beste harremanak normalizatzeko edo ikusarazteko eta gure ikasleek erreferente ezberdinak izan ditzaten. Eta armairutik ateratzearen garrantzia, ni nire bizitzako lo guztietan armairutik kanpo bizi naiz eta ikastetxean ere bai, argi eta garbi. Nire garaian, nire identitate sexuala garatzera nintzenean, ez neukan erreferenterik eta hori min handia sortu zidan, eta uste dut ume bat ere ez duela hortatik pasatu behar. Eta Aner Peritzek azkeneko bertsoan bota zauen bertso urtean esan zauen bezala, ni ere Aner hori izan nintzen, Almike hori, betaurreko duna, armairuan sartuta, eta nik ere mendekua nahi nuen. Eta uste dut gure ikasleek ez dutela zertan mendeku hori bila ibili behar. Gu, maitasuna, guregan, maitasun hori topatu behar dute, onarpen hori, eta garrantzitsua da erreferente batzuk izatea, eta hemen gaude, erreferente bila, eta ni erreferente bihurtu behar naiz. Gora Euskal Eskola Publikoa. Armairutik irtetzea garrantzitsua da, beste esparrutan bezala heteroarauarekin apurtzeko eta ikasleek erreferentziak izan ditzaten. Osasun langileak disidente sexualengan hurbiltzean, gizatasuna eta hurbiltasuna edukitzea ezinbestekoa da. Eta hortaz, osasun langile izango diren ikasleek eskolan eta unibertsitatean disidentzia sexualen erreferenteak edukitzea ezinbestekoa da. Gure ikasleek eredu desberdinak izan ditzaten eta ikus dezaten izateko, egoteko eta jarduteko aukera desberdinak daudela. Armairutik kanpo bizitzea, libre bizitzea leku guztietan baita lantokian ere, gauza ona da.
Eta gainera, lehen hezkuntzako kasuan ikasleekin oso binkulu estua dugu, elkar maite dugu. Orduan, maite duten norbait erreferente izatea batzuendako izan daiteke oasi bat, eta gainontzekoendako aniztasunaren eredu hurbila. Garrantzitsua da armaiotik ateratzea, ze kontrakoa esan ezian, heterosexual moduan ulertze gaituzte, eta orduan, arau horri eta horri arrakala bat egiteko, hetero arauari arrakala egiteko modu bakarra, armaiotik ateratzea da. Alde batetik garrantzitsua delako armariotik kanpo bizitzea, lantokietan ere bai, eta kasu honetan gure lantokia eskola da. Eta beste alde batetik ikasleen erreferente onak izan garelako. Ikusgarritasunak iruditeriak sortzen eta berrasmatzen laguntzen digulako. Ikastetxetan maiz izaten diren jazarpenak edo bullyingak maiz zer ikusirik dute LGTBI jazarpenarekin. Orduan, armairutik kanpo dauden irakasleak egotea, importantea izan daiteke ume horiek erreferenteak izateko eta kasu horiek bideratzeko. Garrantzitsua da irakasle bezala, ikasleen aurren armairutik ateratzea, heterosexualetik kanpo beste bizimodu alai batzu daudela erakusteko eta beraien referente izaten ahalegintzeko edo. Nik uste dut garrantzitsua dela, alde batetik ikusgarritasuna ematen dalako. Eta hori adibide bat izan daiteke ikaslentzako. Eta beste alde batetik ere, nik uste dut gizarte on bat erekin baldin badugu ondo dagoela edo gu ere aurkeztea garen moduko. Oso importantea iruditzen zait armairutik kanpo egotea. Batetik gure funtsezko eskubidea delako eta pertsonaren ongizate emozionalarentzako ezinbestekoa. Baina bestetik ere gaur egungo ikasleek hain beharrezkoak diren erreferenteak izan ditzaten. Ez gertatzeko, guri gertatu zitzaigun bezala, ez genituela halako referenterik izan, eta horrek sufrimendu handia eragin zigun. Horregatik, aupa denok armairutik kanpo.